Kaixo, ongi etorri geure institutura. Hau, Fray Juan de Zumárraga institutua da. Etor zaitezte izatu zera. Hora begira jarri naiz, bat batean lainoen formartean galdu dut erlojuan. Jartzen duen zama, train txikian izela, hartutan egeak, behin gozaztuta aztu dut, arazoak guk elikatzen ditugu egan. Hasi naiz bat batean egan, otzi mugaren magalean. Gitarra astindu, ta ikusi kanturik baduen, hor non baita ezkutuan. Behatzak bihurritu, ean norbaitek astua duen, akorde minoren bat. Ta min eman arte, zure falta izan, ez da musa hoberik. Katedral batekin, egalik gabe sortu ziren, abesti busketekin. Bertako beiratekin,